zira txaloak entzun? Ja, oso ona. Bai, oso ona on. Bueno, hauek dira gure erabiltzaileetako batzuk, Donostian gertatzen denaren islada txiki bat, baina gure herrietan ze gertatzen den, ze azken finean errealitateak oso desberdinak dira. Asun eta Asun Agiriano, Arrasateko udaliburutegiko liburuzaina. Bibliotekaria. Eta Estibaliz Albizu, Durangoko udaliburutegitik gonbidatu ditugu gaur hemen gurekin egotera. Beste bi pertsona gonbidatuak zuden ere, Juncal Torres eta Inigo Medina, baina azkenean ezin izan dira bertaratu gaur hemen. Orduan, mai inguru hau hiruron artean egingo dugu eta gaurko leloaren inguruan hitz egingo dugu, nahi dugun arte. Eta, ongitorriak bilek. Asun eta Esti. Eta zein izango den mai ingurunen helburua. Pixkat gure jardunaldi honen leloa ardatz hartuta, alde batetik leloak esaten duen bezala, immigrazioa sarituko gara, immigrazioa gure herrietan, immigrazio horren islada gure liburutegietan. Liburutegietan zen olako, kasu honetan Durangon eta Arrasaten zen olako proiektuak ladu diren, eta azkenik liburutegi eta liburu zein bezala zen olako erronkak eta aukerak ditugun aurrean. Eta hasteko, eta goizean denek uste dut esan dutela, goizeko jardunaldian ikuspegitik izan dugu hemen gurekin Maite Foasier, Kataluniatik Emma, eta gero Purtsenatik ere Manolo egonda, Greziako proiektu bat ere ezagutzeko aukera izan dugu. Eta denek esan dute gauza bat, ezer egin aurretik gure errealitatea zein den ezagutu behar dugu. Eta hau da nire lehenengo galdera, zein da immigrazioaren errealitatea bai Arrasaten eta bai Durangon, Asun edo Esti, nahi zutena. Bueno, Arrasateko errealitatea, zer izango nukenik, 2008tik izen zala pizka bat etorkinen gorakadarik nabarmenena. Gero, justo hor, krisi garaian hemen goizeko behatokiko pertsonaren hitzak entzun da, nik pentsatu dut, nire herrian ez dela horrelakori gertatu, hau da, krisi ekonomiko garaian 2008an, datuak esaten zuten jetxi egindala migrazioaren fluxua, baina Arrasaten bentsat mantendu egin zen, bentsat ezan gutxitu. Eta mantendu da, eta beti gora da, joan da kopurua, ez? Momentu honetan, 2018ko datuak aztertuta, dakigu daudela 1600 inguru etorkin Arrasaten, ez? Atzerritar, deitzuko genieke, eta herrialdeak ero nundik datozen aztertuta, gehienak hemen ere goizean esan dute Latinoamerikatik etorritakoak dira. Perfila da oso feminizatua, batez ere zaintza lanak egiten dituztelako eta berez emakumeak dira gehienak. Kopuru aldetik Latinoamerikatik dira gehienak, baina Kolombia eta Hondurasek hartzen dute populaziorik handiena. Baina lurralde aztertuta, Asiatik dira, Marrukosetik dira gehienak, eta horiek bai izaten diela gizonak, eta Pakistanetik ere etorkin asko hartu ditu Arrasate herriak, ez? Orduen, gizonak dira marrokorrak gehienak eta pakistandarrak, eta emakumezko biztanlego hori da Kolombia eta Hondurasikoa. 1700 inguru, eta horietatik familiak, aurrak, zaintza lanetan, ero besterik gabe langabezian daudenak, ez? Nik gogoratzen dut Arrasaten, ondala 10 urtero, konturatu ginenean, 12 ordenagailu geneuzkala helduen liburutegian, eta horrek ez zirela nahikoak
kanpotik zetorren jende guzti hau hartzeko egin behar zituztelako kurrikulunak, lan eskaerak, lanbideko tramite administratiboak, ez dakit, tramite hoie guztiak egiteko, guk geneuzkan 12 ordenagailuak ez zielanekuak, ez? Ero fotokopiadorak, ero eskanerra, ero, bueno, behar zutela laguntza berezia horretan, gainera ez zuten prestakuntzarik teknologia aldetik eta barrez. Eta, bueno, hori zen zen, hori, ondala 10 urtero esango nuke, gure lehen, pizka bat begiak zabaldu egin genituenean, errealidade hori, hori ez, guk ondo-onduan geneukan errealidade hori ikusteko, eta izan, bueno, ezin diogu hainbeste esfortzu eman katalogazio zailkapen liburuaren aukerak eta zorrotz-horri, ze gaur egun daukagun erabiltzaileak behar dituzte beste behar horiek, ez? Hau da, nola egin kurrikulum bat, irakurketa errezako liburuak, hizkuntza ikasteko liburu gehiago, pizka bat, hori zen zen, ondala 10 urtero gutxi gora bera, guk derrepente jaso genuen zera hori, ez? Eta populazio hori zegoen, ez bakarri liburutegian, langabezian zeudenak, plazetan zeuden, ero medikuetan, eta hori ikusten genituen, joaten ginen leku guztietara, ez? Eta osakidetzan ero ikusten genituen, egongelak eta zeudela, hori ez, langabezian zeuden etorkinekin beteta, eta horreik etorri zien gurera, ez liburutegietan egoteko, baizik eta lana topetako, baina lana ez bazuten, bitartean behar zuten beste zerbitzu batzuk, ez? Hori zen zen gure lehenengoko zera, ez? Irudia, ez? Erabiltzaileak ez ziela ohiko erabiltzaileak, ez? Ikerlariak, ero familiak, ero eskolarako behar zituztenak, irakurketak, eta baizik eta etorkinak, ero errefuxiatuak, ero lan bila zebitzen guzti horiek, ez? Hori esaten zula enmak ere, gure gizartea diversoa da, eta diversifikazio gero eta gehiagora joango da. Hori izan zen momentu bat nun konstenti izan ginen agian, hori bazela errealitate bat, liburutegitik kanpo gure herrietan, gero liburutegitara, ez dakit kasu guztita, baina iritsi dena, eta hori da gaur dugun egoera, eta, bueno, asetu behar ditugun beharrak ere, eta Durangoren kasuan, gero sakondu dugu ere zerbitzuetan, eta pixka gehiago eta proiektu konkretuetan. Argazkia nahiko antzekoa da, nahiz da Durango apur bat handiagoa izan, proportzionalki igotzen die kopuruak. Momentu honetan, Durango 30.000 biztanle dauz, ehuneko 8, claro, lehen maitekin dauen bereizketa egiten badugu, eguneko 8 pasaporte atzerritarra daukiena. Baina pasaporte espainola eukita atzerrien jaio direnak ehuneko 11 dira. Horre gure dago esan, 10 pertsonatatik bat baino gehiago atzerrikoa dela momentu honetan eta Durangon bizi dela. Eta gainera, apur bat berak esan dagoen ere gehitu antzekoa da, emakume latinoamerikanoak dira gehien bat, eta marrokiarrak gizonak, hori oso antzekoa da. Oneri gehitu biaiako, azkenengo urteetan ikusi dela, familien gerturatzea gauzatu dela. Orduan, berez, aita edo ama etorri eta egon badie hemen da urte batzuk Durangon bizi, oinekarri da bie euren familiak. Eta horrek be itxura aldatzen dutza, ez? Apur bat mapa demografikoari. Durangoko kasuan, Durangoko udalak deko immigrazio sail oso pertsona bakarra da bertan lanian dauenak, baina deko lan hildo pila bat. Alde batetik dauko programak atzerriti datorren jendieri laguntzeko nazionalidadea lortzen, hizkuntzan trebetzen, ja horti programa batzu beha dauz martxan, eta gero beste lan hildoa da sozializatzea edo, zelan integratu herrian. Eta bibliotekak 15 urtetan zuzenean iten da blaun, immigrazio sailarekin. Orduan, 15 urtetan
lan oso ezberdinak eta anitzak egin dugu kontu honetan, ez? Bilduma erosteko diru laguntza jaso gendun, aldatzeko hizkuntzak eta bar, hainbat eskolak hasiten dugu lan, bibliotekan bertan irakurketa errazeko proiektuak dekoguz martxan, hainbat lan hildo jorratu dugu populazio edo immigrazio jendeak behar daben behar izan horrei erantzuna emoteko. Eta beharrak eta orain deskribatu bezuten egoera hori ezagutzeko, harreman horretan oinarritzen zaret ere, gehiago zuen intuizioan edo ze ikusten dezuten gertatzen dena. Hor badago komunikazio egoki bat herriko beste erakunde batzuekin ezagutzeko benetan herrian ze gertatzen ari den, naiz eta agian zuek beti hori ez jaso liburutegian. Hor badago nolabaiteko informazio elkartruke bat, zein da herriaren zeintzu diren beharrak, zein da, eta orduan zuek liburutegitik horri erantzun bat eman, datu horiek jasotzen dituzue, edo ere zuek ere nolabait adi egon bartzarete zuen kontu antzemateko eta aurre ikusteko zer eskaini. Hor badago bi... Gure kasuan, esan duten moduan, eskideko lotura zuzena, eta adibidez, atzo galdetu notzen nolan eguneratzeko datuak, eta urtean zehar 600 kontsulta zuzen jasotzen da biez, immigrazio sailan. Horre gure dago esan oso gertutik ezagutzen dagoela realidadea, eta horren arabera asko zerrezagoa da. Betik eratuko da kanpoan, ez dugu seguro erantzuna urrunetik be ematen behar dan guztiari, baina badau intentzio bat eta badau foko bat horretan. Orduen, intuizioa hori, beste biblioteka batzuetan zer egiten dan, hori behor dau. Eta gero azkenean, zeintzuk errekurtso deko guzen, eta horren arabera badana moldatu eta eraiki, ez? Bai, arrasaten kasuan esango nuke, aniztasun teknikari bat badago, baina gizarte zerbitzuen plantilla barruan dago. Eta berez egitasmo hau, gaur aurkeztuko dugudan egitasmo hau, eurak etorri ziren liburutegira, gure elkar lankidetza eskatuz, ez? Gu liburutegia esan joan, euren gana. Naiz eta guk intuizio zoro, aipatu duzu intuizioa, eta nire kasuan 30 urte lan egin dudalako aurre eta gazte liburutegian, jabetuta geunden, hor errealidadea lehen izan dudan moruen, aldatzen ari dala, ez? Eta zure ohiko erabiltzaileak aldatzen zijoaztela. Orduen, eurak nik esango nuke gizartea aurretik doala eta administrazioa atzetik jarraitzen diola gizarteari, baina horre programa bat gauzatu zuten eurak eta etorri ziren nolabait Arrasateko biblioteka dagoelako kulturetxe barruan eta behar zituzten instalazioak, eraikuntzak, gu geneukan erabiltzaileen masa hori, ez? Eta horren lankidetzan gauzatu zen proiektu hau, ez? Baina nolabait gu ez ginen izan bultzatzaileak, ez? Baina gertu geunden gure jarduerak eta gure irakurketa sustatzeko ekintzak ez zeuden hain urruti euren helburuetatik, ez? Nik uste dut horregatik sinergia ona eman zala elkarte eta teknikari hauen eta liburutegiaren artean eta aurrera jarraitu genuen, ez? Bale, eta udaletxeaz gain, zuen herrietan baduzue sare hori zabalagoa da, udaletxeaz aparte elkarlanean ari zarete herrietako beste erakunde batzuekin, ez bazabete zergatik desiragarria izango litzateke ezagutzea gure herrietan zen olako mapa daukagun beste aukerak sortzeko agian, no zein da egoera kasuan? Guk modu puntualean egiten dugu lan herriko beste elkarte batzuekaz. Adibidez, azaroan eta gero bideo bat ekarri dugu ikusteko bideak gurutzatuz deitzen den egitasmoan, hor bibliotekara ekarri nahi dugu Durangon bizi dien atzerriko jendien testigantzak. Aukeratutako herrialdearen arabera, herriko elkarteekaz koordinazioan egiten dugu programazioa. Ze bideak gurutzatuz egitasmo barruan, esango gendun, ekintza zutabea edo dala giza biblioteka, baina hortik hainbat ekintza antolatzen ditugu.
eta alegintzen gara beti aldan heinean herriko elkartekaz lotzea, eta eurak kontetako deukiena bibliotekara etorri eta kontatzeko. Ze azken finean, azken urte asko dira, eta gauzak egiten dira, eta batzuk aurrera jarraitzen da da beste batzuk ez, baina gauza bat argi ikusi duguna da, beharrezkoa dela, eura kontatzeko dekiena, euren ezagutza, partekatzeko aukera ematea bibliotekan. Hau da, sukaldaritza tailerrak egin doguz, euren herrialdeko janari eta gastronomia ezagutzeko, tango tailerrak egin doguz Argentinako, giza bibliotekako liburu bat Argentinarra zan, eta hau partekatzeko, ipuin kontaketa saioak herrialde horietako bertako giza bibliotekako partaide izan da, eta beste lan batzuk egiten da bezat, animatu eta bibliotekara etorri bertako ipuinak kontetan, eta horre danak gure alegina behintzat aldan neurri zen eurekin egitea da. Ze horrek bai emoten dutzo balore bat. Eta azken finean ez da bakarrik guk eurei gauzak eskaintza, hizkuntza refortzuak, azken finean euradekia gauza asko eta oso interesgarrizak gure kasuan Durangoko herriari interesateiako zenak, eta ikusi baino ez dau ze parte hartze kopuru daukogun. Eta zema jente hurbiltzen da bibliotekara egitasmo hau martxan daukogunean. Bai, Arrasaten kasuan badago elkarte bat, ekin emakumearen elkartearekin guk lan egiten dugu eta programa honen barruan ere parte hartzen dau. Ez da bakarrik liburutegia ero gizarte zerbitzuak elkarte hau ere bertan dago, eta elkarte hori arduratzen da etorkinak hartzia, harrera, orientazioa, ikastaroa, pizka bat, euren zeretatik ataratzen, eta elkarte horrekin lan egiten dugu, eta ez nahi genuen estutasunarekin, ez? Egia zen, igual proiektu hau izendala gehiago hau bultzatu dugula, eta zentratu garela honetan. Eta gero herrietan, eta Arrasatek 20.000 biztanle ditu, handia izan zitekeen, baina egia da, herri txikietan eta bertakoa izan da, nik kasu honetan Arrasatekoa naizela eta abar, herriko eragileekin interaktuatzeko personak ezagutu behar dituzu, eta bertan bizi behar zara. Eta igual liburutegi guztietako langileen errealidadea ez da hori, batzuk igual bertara doaz lan egitera, baina gero ez dago implikaziorik herriarekin. Eta badaukazu zure erabiltzaileak direlako bertakoak, eta nolabait behartuta zaude zure lan egiten duzun herri hori ezagutxera. Baina gero, igual ez daukazu hainbeste kontakto, hainbeste lotura, hainbeste interesa, hainbeste kuriosidadea. Eta nik herrietan ikusten dudana da, eta da, guk sukaldaritza ikastaroak ez ditugu liburutegian antolatu, eta zergatik, beste elkarte batzuetatik antolatzen dituztelako. Eta gauzia ez da ekintxak errepikatzea, ez da? Ze gazte zailetik antolatzen badituzte, dantza ikastaroak, ero arrozen eguna, zuek erantolatzen duzu eta guk Arrasaten erantolatzen dute arrozen eguna, igual gehiago da parte hartzea herritar bezala eta arroza jatea egun horretan, eta ez zure esfortzua joen hori antolatzera dagoelako, beste elkarte bat hori antolatuko dauena, errekurso gehiagorekin, kontakto gehiagorekin, eta abar. Orduen, herri txikietan ero gauza asko antolatzen dira, gauza asko programatzen dira, eta nik uste dut liburutegiak ez garela izen behar gauzak asko errepikatzearen aldekoak, ez da? Ez dut esaten zure kasua danik, baina igual, goizean ikusi dugu Almeriako herri txiki hori, Murtzena, bai, igual, eragile kultural bakarra bera da. Ez da, eta orduen, implikatu behar da hainbat ekintzetan, eta olako ikastaro bat, eta hizkuntza ikastaroa, eta hau eta bestie. Baina herrian baldin badaude, 6 hizkuntza akademia, hizkuntza eskola, ez dakiz zenbat, hori da gure kasua. Osea, ze egingo duzu, beste hizkuntza ikastaro bat, ez? Eta jenteak esango du,
hori, ez? Baina kasu, Bai, osea, guztiz ados nau, baina gure kasua da berdina. Guk Bai. ez dekoguz irakurketa klubak hizkuntza ezberdinetan, dauzelako ja, bai hizkuntza eskola, zein beste arlo batzuetan, eta guk ez dugu ikusten Behar hori hori. errepikatu behar danik, ez? Bai. Bai egiten duguna da, eta dekogu Durangoko udaleko hainbat sailegaz koordinazio lanak. Espazioa eskaintzen dugu apur bat, bueno, adibidez, bardintasun sailak dauko, Andragunea deitzen den espazioa, eta hor hainbat ekintza burutzen da biez. Ez da be gure elkarlan hori behar, bertan daukielako, badeko guz gauza puntualak alkarregaz egiten dugu zenak, irakurketa klubetan igual koordinazio lanak egiten dugu, baina beste hainbat sailekin gizarte ekintzagaz. Adibidez dekogu irakurketa errezeko talde bat, adineko pertsonakaz, bibliotekara datozenak segero erabiltzaile bihurtzen dira. Eurak ez da ikusten bibliotekako espazioa, euren espazio bat moduen. Orduan, ekintza horrek bultzatzen dau, edo laguntzen dau, ez? Eta sukaldaritza tailerra esan dut, gehien bat, bururatorri eta lehengo gauza, dalako, azkenean, ezagutza partekatzeko helburu bat daukolako, bardin dozta zeretan, ez? Adibidez, immigrazio sailean daukie denboraren bankua, hori, eta gu biblioteka da, bazkidea. Horre gure dago esan. Hor, bazkide bakoitzak erakusten dau dakiena, eta trukatu egiten da. Nik iturgintzako lanak egiten badakit eta erakutsi albadot, emongo dut tailer bat. Eta gero bueltan beste batek erakutziko, nik uste dut azken finean bibliotekaren funtzioa, literatura, liburuak, ordenagailuak, hainbat zerbitzu ukiteaz gain, izan behar dela espazio bat, non bakoitza dakiena partekatzeko aukera daukon eta jasotzeko bebai, ez? Orduan, errepikatzea eta zentzu barik ekintzak antolatzea, eta seguramente hasi ginenean hori, azkenean ez daukuzulako esperientziarik, edo hasi barri zarelako eta prueba error emon behar dalako, egiten dozuz gauza asko bolondate honagaz, baina denborak esaten dut, ez, hau, amendik ez. Eta azken finean konturatu garena da, partekatzea hau edo espazio hau bihurtzea danontzako lekun bezala dala behar duguna edo helburua izan behar dana. Azken finean, inmigrante izan edo ez. Nahiz da jente asko herrikoa izan, biblioteka igartzen dau espazio arrotz bat bezala, ez? Horra bakarri doiez, ikasleak, listo, ez dakit. Azken finean gure helburua zer izan behar da. Nahi da benak eta behar da benak bibliotekara hurbiltzea behar dauen hori bilatzeko tailer bat, liburu bat, ordenagailu bat, edo elkarrizketa bat eukitzeko espazio modura, ez? Azken finean, gaur bai goiztean baino ere ikusten ari garena da, errealitateak oso desberdinak direla, eta herri bakoitzak aztertu behar duela berea zein den, eta agian ez ere egin aurretik hori lehenengo kokatu, ez? Ze sare dagon, eta hortik aurrera antolatu, ze behar dauden, nork eskaintzen duen zer, eta liburutegiak hor zer eragile bezala, zer espazio bat eskaintzeko, zer azkenian da denon artean herrian daude behar batzuei, agian erantzun bat ematea. Eta hori, Durangon behar batzuk gongo dire, Arrasat beste batzuk, Donostin, beste nolabait erabateko hiri bat da, Ondarru da beste bat, egoera oso desberdinak daude. Nik ez dakit gero hor, beste sortu zaigun beste galderetako bat, goizean ere agertu da. Nola orekatu, ez, ohiko zerbitzu horiek, bai mailegua, ezagutzen ditugunak, eta orain implementatu edo gehitu behar ditugun beste hauek. Eta zenolako hartu emanak sortzen diren hor, bai erabiltzaileen artean, satozelako gastronomia edo tailer horretara, eta de paso aprobetxatzen dugu, jartzen dugu ez dakit liburutegiko ze material, eta horrek eramaten du erabiltzaile horri liburu bat hartzera, bideo bat hartzera, beste hori, oreka hori nola gauzatzen da, o besterik gabe modu natural batean? Bai, gure kasuan modu natural batean gertatu dela esango nabe. Ez dela interferentzi bat, elkarbizitza normala ematen dela horretan. Bai, eskatzen dute erabiltzaile hauek denbora egotia eurekin. Ez? Tramite administratibo horiek, ero behar dituzten ezintasun teknologikoak direla eta eskatzen digute laguntza eurekin bukatu arte tramite guztia.
Eta hori guk da igertzen duguna, igual pertsona bakarra dagoela, bi pertsona asko jota, helduen liburutegiaren espazio handi horretan, eta pertsona batek behar badu 20 minutu ordenagailuan zuk berarekin laguntzeko, bazkenien zu daukazu sentsazioa hori ez dela zure lana. Zure lana dela mostradorean egotea, telefonoa, konsultak erantzutea, eta barrez, orduen, bai sortzen du olako ezin egon bat, erabiltzaile batek eskatzen dizunean, RGI-ko diru laguntza behar dut, eta zu konturatzen zara hori premiazkoa dela, eta behar duela, eta gainera ez dakiela ondo hizkuntza, eta ez dakiela ordenagailua erabiltzen, eta gaur bertan eginda bazkide erabiltzeko ordenagailua, guk bai igertzen dugu, bai biblioteka soziala eta horren alde gaude, baina benetan baliabide personalak ez direla nahikoak izaten liburutegietan jende multzo guzti hori behar bezala hartzeko, ez? Eta hori bai da, guk ikusten dugun arazo erozintasun bat, ez? Bestalde gure perfilia izaten da askotan oso profesionala, eta nik aur eta gazte liburutegian egon nintzenean, han etorkin batzukin izandako eztabaida eta istilu baten ondorioz, eskatu nion udalari behar genuela arrasaten badago figura oso interesgarri bat, eta da kale hezitzailea. Eta berez gizarte zerbitzuetatik eta gaztedia zailetik bideratutako langileak dira. Langile baldintza eskazetan, hau da azpikontratatuak eta baina oso langile entregatuak dira, eta euren helburua da arriskuan dauden gazte horiek hartu, lehenengo behatu, plazetan konturatu zein egon daiteken egoera latz batean, bai familiarra, bai lagunen artean, bai eskoletan, joaten dira ikastetxetara, errekreo patioetara, eta hori, pizka bat kontrolatu pertsona batzuk, ez beti etorkinak, bertako jendea ere, eta bullyinga jasan dutenak, ez dakit, eta gazteekin lan egiten dute. Hori, nerabeak, eta olako figura bat eskatu genuen liburutegian gurekin batera, aurre eta gazte liburutegian, gazteekin lan egiteko olako figura bat eskatu genuen guk ere, hori ez, perfil horretako pertsona bat behar genuela. Ze beraiek ondo ezagutzen dute pertsonak, familiak, eskola egoerak, irakasleak, eta guk horra ez gara iristen. Ez iritsi eta seguntaze egoera sortzen diren liburutegiak, ez gaude prest, horri erantzute egoki bat emateko, ez? Bai. Agian identifikatu aldezu, baina ez dakizu zer egin, ez dakitze istilu gertatzen baldin badan orajon hori deitu, edo izan ere, justu emak aipatzen zuen, hori Bartzelonan, hori ezitzaile sartu dituztela liburutegian, eta horrek izugarri aldatu duela. Ez dakit Durangon ere behar hori nabaria den, edo nik emarian txondotza den iruditu eta arraskoa dan pertsona badala guk esteko gu, eta ez dut uste hori epe motxera etorriko danik. Alan dabe, komentatzen zendun, eta nik hor bai ikuste dut immigrazio saileko lanak guri pisu asko kentzen dozkuela, tramite guzti horrek egiteko RGI askatzeko nazionalide formakuntza ikastaroa dauki, ez? Orduan, ja bideratuta dauke ordenagai, hizkuntza ez formala dan aspektu horrek, eurak immigrazio sailetik eskaintzen dutzi, orduan pisu hori guk ez dugu horrela sentitzen, klaro. Eta hori, klaro, zuri entzun da. Bai, eta badago arrasaten ere harrera eta orientazio zerbitzu bat elkarte batetik, ekin emakume elkarte honetatik, ez? Baina hala ere, gero praktikara zuen liburutegira datoze, etxian ez daukatelako wifirik. Hori nabaritzen dugu, egizia da ordenagailuak gube 12 ordenagailukin hasi ginen, baina ja bakoitzak bere smartphonea daukonez, on wifia da. Eta kanpotik wifia hartzen danez, plaza txiki bada, baina hor jesarria gure aldiona badao, eta wifia
konsumitzen da bie. Claro. Zerbitzu... Bai. Hori nik uste dut denako zinten Bai. garela, hasiera baten igual ez, baina hori ez da zerbitzu bat, baina noski entxufe bat Hombre. zerbitzua da, liburutegia bera, esparru bezala doaina goxoa, hori Claro. guztia zerbitzua da. Hori nola esaten duten goizean ere, nola erabili gantxo bezala? Claro. Nahi baldin Bai. badugu. Osea, Esan gero beste zerbait eskaintzeko, beste erakusteko, behintzat aukerak, azkenean igual guk ez dakigu esaten edo esaten zuten ere, bisibilizar gure lana, ez? Hori da. Hori, begira, hau guztia duzu hemen, agian ez zera ez da konturatu egin entxufea, fenomenal, eta agian, igual, te interesa, igual, ez, Ez etorkine esateagatik interesatu hartzaizu liburutegian gertatzen den dena, baina igual, behintzat, zerbitzu hori eskaini eta... Nik uste, jarraitorretik ikusi alditugula, sartu algarela zuen ja proiektu behintzat Durangoko bideoa ikusiko dugu, ikusiko dugu estik aurkeztuko dugun proiektua, eta hortik abertze ondorio, eta gero ja Xunekin ere hitz egingo dugu arrasateko beste proiektu buruz. Oin, bideoa da, azken 5 urteetan bideak gurutzatuz, Cruzando Caminos deitzen den egitasmoa martxan jarrita dekogu, datorren hilean nengo du, beti azaroan egiten dugu, eta egiten dugu giza biblioteka bat. Urtero gai aldatzen da, eta urten aukeratu dugu gazte migratzaileak izatea protagonistak. Eta egin dugu bideo txiki bat, eurekaz da, minutu bat, superpolitia da. Gorka mesedez, bideoa jartzen bai guzu? Bai ez? Mi libro se titula La interacción del inmigrante en la sociedad vasca. Mi libro es Más allá de las fronteras. El título de mi libro es La migración desde la perspectiva de un estudiante de enfermería. El título de mi libro es Mi viaje de Marruecos a España. Mi libro habla sobre mi infancia en República Dominicana. El título de mi libro es Nicaragua, tierra de lagos y volcanes. Eta nola joan da, nola gertatzen da horrelako topaketetan? Zue pentsatzen zute gaia, pertsona gazte hauek kasunetan, nola aukeraketa nola da, edo beraiekin eskaintzen diezue eta animatzen dira? Bai, kasu hau berezia da, eta asko igarri da pandemian movida, maskaria, distantzia, ez da gertatu, oindala urte biko igezbe oso arraro izan zen historia honekin, baina oindala 3 urte izan ziren 6 migratzaile emakumeen testigantza jaso gure gendun, Bikiza bibliotekan. Eta euren artean, batzartzen gara aldiro, apur bat jakiteko zer inguruan berbengo da bien, eta euren artean 3 ziren, 2 marrokiar, Peruko bat, Argentinako bat, Ganako bat, eta Errumaniarra. Total, claro, Marruekoseko emakumean egoera edo Argentinako batena, pues esteko zer ikusi. No, es que no sé si voy a poder venir porque mi marido... ¿Cómo que tu marido? A tu marido ni caso, tienes que... hor sortzen ziren elkarrizketa batzu beste egoera baten ez dienak emoten, eta izan zen super polilla. Oin, erabaki gendun gazte migratzailean gaia, gorroto diskurtso hau eta apur bat askatuta gobezela danon moduen, ez? Eta gainera inzan diagnostiko bat oinarrizko formakuntza institutoan, eta bertan etorkin gazte pila badago. Eta identifikatu zen gabezietako bat zen, herriko giroan esauziela integrauta, zeukila lekurik. Eta, hori jaso gendun, diagnostikotik puntu hori jaso gendun, da pentsatu gendun aurtengo gaia interesgarria izan alzala, ez? Gazteak egia da, 2 dauzela institutu horretan, formakuntza institutu horretan, baina berez ez diela Durangon bizi. Eta, baina joan ginen institutora, hitz egin gendunan gazte talde bategaz, eta hasieran animau ziren 4, eta 2 geratu dira azkenean, baina
eta gero lusatu gendun, Durangon jesuiten etxean harreran dauz Marruekosetik etorritako gazteak, eta gero Veronikan immigrazio sailak deukon sarean, bai galdetu eban, eta Noeli adibidez, neska esan dauena la inmigración desde la perspectiva de estudiante de enfermería, bere amak parte hartu zauen, oin dela, lehen esan dututen, osea, azkenean sare bat sortzen dela horre, ez? Eta, urten, arraroa izan da, ze bilerak izan die, hotza, distantziagaz, maskarillagaz, ez dela emon be, hori elkarrizketa sano edo ohiko bat eukileko aukerarik, baina, bideoa egiteko super parte hartzaile, gogueka, errestu dozku edana. Eta, bideoan Durangoko leku esanguratsuak die, gure mesua honegaz, gure gendun apur bat, kanpotik etorri sarie, baina Durangoko parte sarie, hori isladatu nahi gendun modu baten. Eta bideoak gurutzatuz egitasmoan barruan, hau ekintza ardatza edo oinarrizkoa badabe, horren inguruan jorratzen die, hitzaldiak, erakusketa bat egongo da, ipuin kontaketa saio bat, Virginia Imazek dauko talde bat, bardin, Marruekosetik etorritako gaztieka sortuta, ipuin kontaketa saioa euren eskutik izango da, Amets Arzaiuz etorriko da Euskarazko irakurketa klubeko tailerrera taldera, Minan liburuaren inguruan hitz egiten, apur bat ez, testu inguratu gure izan dugu, bibliotekan ja berez deko guzen ekintzak, gai honegaz, ez, batzu barria dira, etorriko da Safe Childrenekoak, ikuspegitik bai migratzaileak integratzerako orduen deko esen arazoak eta horren inguruan hitz egitera. Eta gero, eta hori beste programazio batzuetan behiten dugu, ikastetxeetara goiez. Lakaie deitzen den dokumental bat proiektatuko dugu, Gipuzkoako arrasakeria uste dela, ez izan? Zorrazismokoak etorriko die DBH lau eta batxillergoko klaseetara, dokumentala ikusiko da, eta dokumentalean parte hartzen da biezen gazte bardinak, berak egongo die eurakaz dialogo edo elkarrizketa batetan. Orduan, proiektua apur bat giza biblioteka gazazten, bukatzen da, baina bera dardatza, eta inguruan, eta azkeneko partaidea Fertxik egingo da Nikaraguako sukaldaritzan inguruko tailertxo bat. Aurreko, ondala bi edizioetan, emakume bakoitzak tailer bat emon, zauen. Hori zan, aurten ez dugu lortu, egoera ez da dako emon, baina apur bat hori da. Eta adibidez, orain dela 2 urte egintzen duten hortan, ze orain zabete eta ez dago perspektibarik oraindik, zein ondorio, ze gertatu zen hor, zenolako ezagutzen ziren aldez aurretik, gero horren ondorio izan da beraien artean edo beraien eta beste Durangoko batzuen artean harremana sendotu edo behintzate hasi da edo ez dakit zerbait? Ez dekoguz feedbackak puntualak, baina ez dakigu gero, badakigu guk eurekin ze lotura egiten dugun, eta eurak ze oroitzapen edo ze modutara bizi izan da bien hori, gero luzetara herri barruan, euren artean dauki hor, mantendu da bia batzuk gehiago beste batzuk gutxi hau, baina, klaro, horrek gero zaila egiten jaku, apur bat ikustea horrek ze mamintasun hartzen dauen. Baina lehen komentatzen genuen ere, agian ze polita denez, liburutegi batean espazio bestela eskaintzea, berdin dio nondik txatozen edo bertako azaren, aman komunean duzun interes baten inguruan zerbait sortzea. Dela gastronomia, dela lehen esaten zenuntzuk hori konponketa, zu konpondu ni konpondu, azkenian, Manolok ere esaten zuen goizian, ditugu hiru publiko perfil edo erabiltzaile mota ezberdin, helburua da getuak ez sortzea. Hori da. Sortzea interes aman komun bat eta guztiak elkartzea liburutegian, ez? Hori bada... Hori lortuta, behintzat izan aldabia puntu bat denok elkarrekin eta bizitzeko eta... Helburua hori da, argita garbi. Hori da, olako ekintzak egin albadie bakarrik ezagutza partekatzeko, eta zen beste sensibilizaziorako edo gorroto diskurtso horrek apurtzeko, hori izango zen ideala. Azken finean, hori denbora bankuan hori egiten da, bakoitza dakien azaltzen dago. Ez da hor, printzipioz ez da aurre esaten da, prejuizioz edo ez da iritzi, hori egiten da partekatu. Hori izango zen ideala. Baina ez bakarriki immigrazioan, pertsona nagusiekaz, gizarte ekintzagaz dekoguz hainbat irakurketa klub, lektura fazil, irakurketa erreza, Gorabide, Abifes, arazo mentalak, arazo
azken finean, biblioteka izan behar da, danontzako espazio bat, baina ez lema moduen realidade bat izan behar da. Osea, behar dozun horretarako erantzun bat aurkitzea bibliotekan. Eta beraiek egin alduten eta egiten duten ekarpenarekin lotuta, zuek Arrasaten ere, landu zenuten ipuin kontalarien Arrasatetik mundura, mundutik Arrasatera, ez da? Bai, mundutik Arrasatera gehiago da Arrasatetik mundura, baino nik uste dut Arrasatetik mundura dala apurtxo bat haundi usteko leloa, baina egia da, bai, ipuin kontaketan, ipuin kontakizunak izaten dira, hori da egiten dana, eta hau, esan dudan bezala, gizarte zerbitzuetatik eta ekin emakume taldetik etorri zitzaigun gonbidapena guk ere parte hartzeko. Orduen, hasi ginen 2015 urtean, eta aurrekontua dator dana gizarte zerbitzuetatik, hau da, gonbidatzen ditugu kontalariak ez dira profesionalak izaten, adibidez, lehenengoko kontakizuna, lehenengoko jarduera izen zen Sahara. Arrasaten Saharako jente mordua dago, oso ikusgarriak dira euren jantziak, nik ordura arte, 2015 arte, horrek traje luze, distiratsu, koloretsu horiek ez nituen bereizten zien pakistandarrak, Saharako jantziak, onja bereizten ditut. Desberdina dia koloreak eta buruetako zapiak eta danak. Orduen, Saharako emakume pare bat gonbidatu genituen, eta horrela da, horrela egiten da guztietan, euren herrietako ipuin bat, bi kontatzera. Euren tradiziozko ipuinak, euren ipuin bat, abestia, inkluso dantza egin izan dute, kontatu eta kantatu, nahi dutena. Eta euren hizkuntzetan, eta gero pertsona bat euskaldunak kontatzen du ipuin hori euskeraz. Orduen, ikusleak dira diversoak, hau da, anitzak, dira euren inguruetakoak, euren familiak eta eurentzako sekuleko aukera da horregotea, gonbidatua izatea, eta gero, ludotekako aurrak gonbidatzen genituen, ikastetxekuei esan, orduen elkartzen ziren, bai bertakoak, bai apur bat, ez gentrifikatzeko ekintza, ez bakarrik mundutik Arrasatera, baina arrasatearrak ere nahi ditugu parte izan, ez? Orduen, aurrekontu txiki bat zegoen, eta €1 ematen zitzaion borondatez kontuak kontatzen zituen horri, baina baita €1 itzulpena egiten zuen horri. Orduen, egin genituen, 2015 urtean hasi ginenien Sahara, baina gero, hemen daukat zenbat herri pasatu dien bibliotekatik, guk egiten genituen kartelak, eta izan dira Sahara, hori zen lehengoa, gero jarraitu genuen, Arrasaten islada zuten taldeak ziren, ez? Venezuela, Nepal, Mexiko, Pakistan, Nicaragua, Alemania, esaten duzu, Alemania ez da bereziki, en fin, Europakoa da, baina, Alemana ikasten zuten interesatuak zeuden Arrasaten, eta orduen ezagutzen genuen Alemaniaz jatorriz zeuden pertsona batzuk herrian errotuta familia euskaldunekin, eta liburutegiko erabiltzaileak zienak, orduen esan genien, Dirk, zergatik ez animatu zuk ipuin bat kontatzera, eta Alemania. Eta baita, etaratzeko, beti guregana etortzen diezenak, lan bila, amodio, eromaitasunaren bila etorri dana ere, bada etorkina, ez da? Eta, Japon, eta Senegal, Marokotik, Brasil, eta azkenak izan dira 2019 urtean, Kongo, Kolombia, eta
eta 2020an egon zan etenaldi bat, pandemia zalata, eta 21. urtean, orain udazkenean, eukiko dugu beste herrialdetako bat, ez? Eta orduen, gutxi gora bera, bizpahiru ipuin kontaketa antolatzen ziren urtean zehar, eta urtea amaitzeko ja profesionalak ekartzen ziren. Ero antzerki talde bat, ero herriko kontalari profesionalak, ero Virginia Imaz, ero, bueno, ja, festa bat modukoa, ez? Esan bezala, aurrekontu guztia zan gizarte zerbitzuetatik jartzen zana, eta gehiago elkarte eta liburutegiaren lana zan kontaktuak egin, kartelak osatu, gela atondu, eurei harrera egin, eta bar. Eta horrela mantendu izan gara 2015 urtetik. Giza liburutegiak ere egin izan dituzu, bai, ez da? Giza liburutegia egin izan dugu. Eta esperientzia? Bai, datorren astean eukiko dugu, guk gonbidatzen ditugu bai migratzaileak, baina baita herriko jentia. Orduen, aurten kasualidadez Perutik etorri diezen 2 pertsona dauzkagu, baina kasualidadea, izan ziteken leku desberdinetako pertsonak, baina nahi gabe konturatu ginen, ari ginela kontaktuan 2 pertsonakin eta 2 ziela Perukoak. Bat Arrasaten eskonduta, eta bere migratzaileen esperientzia kontatuko diguna, eta bestea dauko emakumeen txokoan, zuen Andrasko txoko horretan, dauka irakurle feministaren talde bat, eta bueno, bi hoiek dira nolabait mundutik Arrasatera etorritakoak, baina gero dago mediku bat, eta gonbidatu dugu berak paliatiboetan lan egiten duelako Arrasateko ospitalean. Iñaki Peña, igual ezaguna egingo zaizue, pelikula bat ere badu, dokumental bat, aurki hutsak. Iñaki Peña gonbidatu dugu, Arrasaten lan egiten duelako, konbidatu dugu beste neska bat mindfulness eta yoga irakaslea dana, baina unibertsitatean ematen ditu mindfulness klaseak, eta tesia egin du horren inguruan, beraz, akademiatik ere onartu dute erlajatzeko teknika guzti horiek beharrezkoak ditugula, ikasleak beharrezkoak dituztela, eta orduen konbidatu dugu pertsona hori ere bere itzalditxoa, bere solasalditxoa ematera. Orduen esan bezala, 7 lagun gero erretiratuta dagoen lana utzi duen musika irakasle bat ere gonbidatu dugu. Bere musika bizi esperientzia hori kontatzeko, eta esan nahi dut, izaten dira migratzaileak, gazteak ero ez, eta gero herriko jentea, ero beste esperientzia kontatzeko prest dauden horiek, ez? Eta zuen esperientzia ikusita gaur seguro, hemen gero ere etxean streaming bidez jarraitzen digutenen artean, egongo dira liburuzainak edo beste eragile batzuk, baina batez ere guri dagokigunez, agian buruan zuten akeska hau, baina ez zekitela nola abiatu, nondik eutxi, horrelako proiektuei. Liburu zain bat, bihar elkartuko dira, agian astelenean, eta begirazte interesgarri ostiralekoa, gure herrian segertatzen da, zer egin algenezak ez zerbait. Zer esango zendiekete zuek? Ni gaur Amaia zenean elkartzen gera gure lantaldea, eta nondik kasi etorkinen errealitate horri erantzun egoki bat emateko proiektu bat martxan jartzeko lehenengo pauso bat zein izango litzateke. Pixka galduta gaude igual batzutan. Baina hasi dugun zuk egin duzun lehenengo galdera hori, apur bat errealitatea zein da, hor galdera horreri erantzuna bilatu, seguro ez dagoela eukiko igual momentuan, baina nork erantzun alda galdera hau. Eta uste dut lehen enmak esan dauela, pentsatzen duzuna egin. Ez egon pentsetan, eta berez, adibidez, azkenengo proiektu ikusi duguna Grezian, errefuxiatuen kanpuetan, horrek ipintzen dozko apur bat, ez? Errealidade supergogorra, eta horri deia badau, eta horren atzean, oin finantziazioa daukia, baina finantziazio oso gitxigaz hasi ziren. Egiten dozuna, prueba, error. Bai, eta ondo badoia aurrera, gauza txikixekaz hasi, esan daue bai, Manolok uste esan dauela, proiektazos de no sé cuantos 1000 euros,
que se gastan no sé qué porcentaje en protokolo, eta gero benetan, igual ez gara hasi behar proiektu oso handiekaz. Eta gauza xumeagoak eta igual helburu labur edo txikiagoak inasi. Nik uste dut liburu zainak ero bibliotekari guztiak eta biblioteka eurak diezela informazio zentruak. Guk dakigu gauza asko, eta kontrolatzen ditugu gauza asko, eta pertsona asko, eta kontaktuan gaude, eta galderak egiten ditugu, eta eurak desiatzen daude ekarpenak egiteko. Eta oso eskertzekoa da, hemen Greziako proiektu horretan, jozuten mutil gazte horrengana, eta gaur egun koordinatzailea da. Eta 5 urte, bai, 2 urtetan iritsi. Claro, eta ja hor zegoen aurkezten, eta orduen guk ere gure liburutegietan, benetan behar duguna da, nik uste dut, gogua gure eremuetatik ateratzeko, eta irekiak izan, eta erronka horri aurre egiten badiogu, nik uste dut, gauzak erraz etor daitezkela gure gana, eta guk euren gana joen, eta hor... Elkartruke bat. Bai, elkartruke aberazgarria danontzat dala, ez? Zeintzuk izan dira? Zeintzuk esango zenukete izan direla zuen zailtasun handienak? Baliabideen aldetik, ez dakizula nola iritsi, Nik uste dut arazo hasieran behintzat, erronka handizena, kontetako geneukana eleraztea izan dela. Komunikazio proiektu batzuetan, bai, nahiz eta dana oso txukun dena antolatuta eduki eta programazio, ez gara heldu izan jendearen gana. Edo igual, zuk esan duzuna, badakigu zer dan behar dana da batzutan, nire kasuan esan dut, igual buru gor jartzen gara, ez hau da helburua, hau da lortu, hau gure dugu komunikatu, eta igual ez da momentua. Eta nik uste dut erronka izan dela, eta baina urte asko dien, ez ja, purka-purka basoia eseltzen, baina nik uste dut erronkariketan dizena izan dela komunikazio hori, eleraztea, zer geneukan kontatzeko. Nik uste baiet. Ez dugu egin proiektu supera hundizek, orduan errekurso aldetik eta beti izan dira gauza, xumeak, ez? Eta apurka-apurka, bai lortu dugu finantziazio gehiago, udaletxetik zailak parte hartzeko gogueka, ez horrek errekursoak ekarten dauz, baina urte askotako ibilbidea da, azkenean... Bai, gure kasuan egitasmo hau guretzat oso erosoa da. Guk apenas ipintzen ditugu baliabideak, da kartela egitea, komunikazioa zabaltzea, bai nik uste dut olako saturazio bat dagoela ipuin kontaketaren inguruan. Osea, ipuin kontaketa nietako asko larrei antolatzen dira liburutegietan. Ba, igual joko beharko genuke beste gauza batera, ez dakit ikastaro gehiago, tailerrak, makerspace, ez dakit zer, ez? Ba, ez dakit, baina antolatzen ditugu ipuin kontaketa ederrak, oso kontalari onakin, eta honek profesionaltasun maila askoz ere txikiagoa daukate, orduen, claro, igual entxuleak etorten diezen aurrak, ekintza hauek normalian izaten dira aurrentzat, 5 urtetik aurrerako aurrentzat. Orduen, baia profesionalak esan bezala, eta orduen, nekea zor dezake entxuleen artean, izan ezketze gaizki, eta hon itxegin du urduz, eta zer esan du, eta orain itxuli behar du, hor interakzioa ezan erreza, ze, klaro, umeak ez dute disimulatzen, orduen aspartzen badira, benetan aspertzen dira. Eta orduen hor, helduak pizka bat urduriago jartzen ginen, zan ez dakit oso ondo atera zaigun Senegaleko kontaketa, ez? Bai, dantxa eta bitxia da, eta deigarria eta ikusgarria. Baina gero benetan zer ataratzen da nortik, ez dakit, ez? Ezagutu duela, gauza desberdin bat, ero jarduera desberdin bat, ez? Ez dakit, nik ipuin kontaketarekin nago pizka bat krisi baten moduan, ez? Esaten dut jo, igual. Konpartitzen. Eta proiektu horietatik aratago, egunerokotasunean adibidez, liburutegian, ez dago proiektu, ez datorez ipuin kontalariat, ez dago giza liburutegi, eta irekitzen dezu liburutegia, eta hor dituzu erabiltzaile desberdinak. Nola da elkar bizitza hori?
Ze erronkak planteatzen dizue egunerokotasun horrek? Mas allá de hori, ez dago ezer betikoa. Badator bat, isertzen da, entxufatzen du, badator beste bat, ez du, dago entxufea jarrita, ez da okupatzen du nire leku bat, nik berdutik ikasteko horrelakoak, ze gertatzen da liburutegian? Eta nola kudeatzen dezute hori? Aldan moduan, gu koin dekogu araz, bueno, a ber, biblioteka dau, Durango ez dakit ezagutzen duzuen, Andramariko portiko handi hori, bueno, hor jenteak lo egiten dau. Biblioteka zabaltzen danien komunera, garbitzen, afeitatzen, biblioteka handia da, barria da, oso garbi dau, eta, bueno, eta gero hemerotekan dekoguz butaka oso erosoak, eta siesta botat, bueno. Eta oin azkenengo asteetan dekogu gizon bat, andaluza dela uste dut, berbaiteko modua gaitik, ez dau maskarillari jarri nahi, jan egiten dau, baina jan, que se prepara la ensalada, oza, gurote esan, eta edan egiten da, eta mozkortuta egoten da. Eta hau izan da gure elkarbizitza arazoa azken Baina hori da, Orden dauz, jesartzen da ordenagailua dauzen lekuan, gazte pila bada hor bere ikasten edo batzargelan eta zelan egiten dozu, pues bueno, aldozunik eta eske ez dakit, bueno, aldoguna egiten. Baina, bueno, gorrelako egoerak ematen direz, edozein erabiltzairekin ez nahi dut. Bai. Ez da, hori da. Erdinotu da udalako azkenengo atzo, da zerrein behar dugu, eta zeia, zainako pare babidar da, etorten da horrengo guni, ez da, ez duten bi ergeia, ez dakiz zer, bueno, hau da gure holan, ez, anekdota edo aste honetakoa. Baina, bueno, hori estremoa, baina gero egize da, onduan, elkar bizitzen mon behar da, behar izan oso ezberdinetan, ez? Eta zelan egiten da, pazientzia asko suposatze dut. Bueno, konta ikuzu zuek, ez? Errealidadeak dauzkazuen, ez? Bai, ez dakit galderai dagoen, nire azken galdera izan bat zen, pixkatea erreferenterik duzuen gaur goizean, bukatu nahi nun honekin, ez dakit nork esan duen zehazki, osondo dago behiratzea beti Dinamarka, ez dakit, baina gure errealitatea gurea da. Orduan, guk hemen daukagu, zuek hasieran deskribatu dezuten errealitate hori. Durangok berea, Arrasatek berea, Donostik berea. Etorkizunera begira, eta gaur egun, erreferenterik duzue, inspiraziorik, eta zuen helburuak eta ametsak zeintzuk diren arlo honetan. Ze gustatuko litzaizueke gertatzea, liburutegian, pertsona etorkinekin, kanpotik etorritakoak edo, nahiz eta hemengo zuk esan zenuna ez, nazionalitatea izan, kanpoan jaiotakoak, ze lortu beharko genuke hor? Nik uste dut, fokoa eduki behar dugula gazteengan. Hori dala gure erronka momentu honetan, ze aurrekin oso ondo funtzionatzen dugu, irakurketa sustatzeko kanpaina guztiak gehiago enfokatzen dira aur eta familietan, eta inkluso espazioa konpartitzen ditugu aur eta gazteak leku berdinean, eta nik uste dut niretako esperientzia beratza izan zen, Zaragozako Lazukarera egoitza ezagutzea, ondala pare bat urte, bakarrik gazteentzako zera da, uste dut 12 urtetik, 25 urtetara bakarrik direla, euren hartzaileak, euren erabiltzaileak, eta gazteentzako ekintza asko antolatzen zituzten, eta eraikina bera ederra da. Eta hori, eurentzako leku erosoak, baina butakak, sofak, ez dakiz zer, han pasatu nuen asteburu zoragarri bat, bertako arduradunarekin, Marikruz Anzinekin, etorri zana ona aldek antolatutako ikastaro bati esker bere proiektua eta euren egoitza aurkeztera eta horretaz hitz egitera. Eta, gogoratzen dut handik etorri eta euren altxariak eta nik argazkiak etaratzen euren rotulazioa, dana zan, deigarria, ederra, euren proiektuak eta abar, eta iritsi nitzenean aurliburutegira niretako bazan aur eta gazte arrazaten da 0 urtetik 16 urtera. Otarduen, batzuetan elkarbizitza hori bez da oso harmoniatsua izaten, ze gazte horiek 15-16 urtekuek ez daukate zer ikusirik 4 urteko aurrekin. Eta danak daude gutxi gora bera konpartitzen espazio berdina. Eta nik uste dut, gazte horiek eduki behar dutela euren esparru propioa.
Euren, ez dakit, grafiti, mural, euren, ez dakit, ez direla egon behar aur liburutegietan. Eta handik etorri eta hori, leku eroso hoiek aur liburutegitik, aur eta gazte bibliotekatik desagertuta zeuden, hor apalankatzen zielako, nire lankideen ustez, apalankatzen zielako gazteak ezer egin gabe, mobilekin bakarrik. Eta ez gara konturatzen, eurak behar dutela espazio propio bat horretarako. Wifia, entxufe bat, eurei berdin zaiela gure apalak, ero gure azkenengo liburu berrien erosketaren gomendioak. Eurek bilatzen dutela elkartzeko gune bat, egoteko gune bat, igual ez dutelako dirurik batxutxeak erosteko, ero musika kontzertu batera joateko, eta gainera 16 urteko gazte hoientzat musika kontzertu asko bez daude. Orduen, klaro, eragozpena egiten bazuten eta traba egiten badigute 14, 16, ero 14, 18 urteko gazte hoiek, eta gure pentsamondea baldin bada gehiago, gu gara leku isil bat konzentratzeko eta tal, hor talka daukagu, ez? Gure profesionalaren aldetik, ez? Bakotzaren ikuspuntu desberdin horrekin, hori da niretako erronka pizka bat zure ametsak, ero zure helburuak eta eguneroko realidadearekin talka egiten duzula, ez? Gazte horiek izan aldire jatorri ezberdinetako pertsonen elkarbizitza horren eredu edo abia, ez dakit, bada txikitatik hasi eta nola lortu elkarbizitza hori eta liburutegi izan dezala herrian horren erreferente bat, ez? Nola hori, gero eraman beste... Niretako hori da, erronka eta zailtasun, aldi berean zailtasuna eta pizka bat asignatura pendiente, ez? Gaztei, aurrekin errezagoa egiten zaigu, erosoagoa da, esponja batzuk dira aurrak, ez da? Baina gazteekin, hor, gube erretiratzen gara apur bat, ez? Ero mamu hori da. Bizka bat esaten diguna, nerabeak adin zaila da, adin zaila da, ero ez, ero aukera da. Zuek berdin ez di, eta... Nik uste dut hau dela, bueno, baina bereziki beste herrietako nerabegin, hori da, pixkate gaurkora hori da, pixkat orokorrean hor badago. Ez que izan alda gaia beste jaurdunaldi batera gazteak eta biblioteka. Nik uste dut nabaritzen dugu. Ez da eurentzako espazioa. Horregatik eta gaurkora ekarrita eta pixkate hori etorginengan pentsatzen eta pixkate erabiltzaile talde horri begira, kontutan hartuta, talde horren barruan egoera oso desberdinak direla eta pertsonetaz ari garela, pixkate zuen nahia... Erronka edo etorkizun ideala izango zen, kanpotik etorri edo bertokoa izan da, biblioteka izatea zuretzat, behar dozun horrentzat erantzuna topauko dozun espazioa. Eretzat hori da, baina ez bakarrik hori edo gazteentzat, zesta, momentu honetan, zein jente asko durangarra dana, eta ez da bela biblioteka ikusten bere espazio modura. Hor frente asko dekoguz, ez bakarrik eurekaz. Eurentzako hori posible izango etorkizun ideala, ez? Hori da. Bueno,